Eusko ikaskuntza, jakitez. Ordurarteko eskemak aldatu zituen Darwinen teoriak. Hautespen naturalaren bidezko eboluzioa. Garenak izatera iritsi gara lehenago beste gisa batekoak izan ondoren. Darwinek duela askotxo, orain dela 170 bat urte azaldu zuen bere ideia hura, ideia iraultzailea. Ta oraindik ere bada ontzatemea eman ezin duena, evoluzioaren teoria hori onartzen ez duena. Pentsarazi eta sinestarazi digutenaren aurka baitoa. Jainkoak sortuak eta eginak garela, erabaki zuen Elizak, Elizaren esanak eta zientziaren konstatazioak ez datoz beti bat. Darwinen ideia Galileoren aurkikuntza eta konstatazioaren pareko jakintzaren bidean, gizatasunaren jakintzaren bidean mugarri da. Galileok izarrei behira ikusi zuen eta egiaztatu lurra ez dela munduaren ardatza. Bada Galileoren Sidereus Nuncius lanaren lehen edizioko ale bat Iruñan dago, planetarioan. Eta Iruñan aurkeztu da Darwin gurean liburua. Darwinen esanak euskal jenden artean sorturiko debatea ezagutzera ematen duen liburua. Hauxe dugu gaia hemen Euskal Herria irratian kulturarloan. Kulturarloa jakintzaren, kulturaren divulgaziorako saioa da. Eusko ikaskuntzarekin batera, hemen Euskal Herria irratian astez-aste eskaintzen duguna. Joan den udazkenean ezagutu genuen Joan Zelaiaren sariketan Kepa Altonagaren lana hautatu zutela saritua izateko. Gero, neguan sarturik eman genuen, saio honetan, kulturarlo honetan horren berri. Ta, udaberria iritsi denean, orain liburua dugu esku artean, aurkeztu berria. Darwin gurean, liburuaren aurkezpen saioan oroitzapen bat. Izan ere, epaimaiko izan baitzen, eta lan sarituaren kualitateak goraipatu baitzituen Jose Miel Bidador zenak. Bidadorri omen eginez eta Kepa Altonagaren lan honek dituen interes puntu batzuk zehazteko gida moduan balio duten hitzak dira eta hoietxe gogoratuko ditugu. Bidadorren hitzak Jose Angel Irigadairen ahotik. Esaten zuen, lehenengo eta behin zorionak egile sarituari. Darwinek bere liburu famatoan atera zueneko 150. urte hurrena bete da aste honetan. Azaron eginen. Eta honen inguruan azken boladan atera diren 11 ikerketa, liburu, novela, errebisio eta bar horien guztien artean ere, ona ekartzen digu egile sarituak ikerketa ezin interesgarriago bat euskaldunok munduan jartzen gaituena. Asko ikasi dut ensegu hau irakurriz, baita jostatu ere, eta egun ez da gauza makala irakurtzearekin batera jostatzea. Ziraragarria gertatu zait jakitea adibidez Darwinek Galapagoetan bisitaturiko irletako bat, Floreana alegia, Leon Iturburu barkostarrarena izan zela, soldaduzka ez egitearren Ekuadorrera egin zuen zuberotar horrena, eta bere testamentuan herriari, hau da barkoseri, 1878an eman ziola. Armand David darwinistaren berri aspaldizko eman zigun bere liburu batean, Pandaren aita deitu zuena. Vinsonen ekarria ere eman digu, eta ara, bibliografo sonatu ere darwinista izan zen. Tamales etzen alakorik geratu gazolazko zelaietan Baionatik Ezpeletara puxika aerostatiko batean joaten zela. Iparraldetik atera gabe Etxepare Mirikua eta Lafite Katoliko amorratuaren artekoak ekarri dizkigu. Interesekoa ere Uruguaien Domingo Ordoñana ganaduzale antidarwinista eta Jose Txabaleta biologaren arteko eztabaida, Euskal Etxe ezberdinak sortzeko aitzakia izan zena. Hegoaldera joaki, Vicente Aizpuru deterministaren berri ekarri digu Iruñetik hurbil dagoen Elo Monrealen zeuela 1930an gazteak garbik izan, Honduriko liburuaren egilea, Elizak debekaturiko liburua bestalde. Ez ziren sobera urruti izanen Larreko, evoluzionismo epidermiko idazle eta medikua,
ez eta laburu jesuita edota horixe erretxina. Garai bertsoan musika hiztegigileak darbikeri hitza proposatu zuen bere hiztegirako. Aisa ikusten dira bakoitzaren motivazioak. Bukatzeko eta salbuespen loriosoak salbuespen ezin aipatu gabe utzi egileak darwinismo gurean zertan izan zen adierazteko erabili duen termino ezin aproposagoa, Lotilandia parke tematikoa. Onaino eta zilegi bekigu ez, Jose Mieli oroitzapen sentitu bat igortzea, berak memento hortan irakurri zuena. Joan Zelaia saiakera saria Euskal Fundazioak finantziatua dago. Fundazio horren ordezkari da Joseba Intxausti. Bistan da, sari hau saiakera saria da. Beraz, nolabait esateko, pentsarazteko sortzen den idazlan bat. Irakurleari pentsarazi eta, idazlea berak ere bere gauzak pentsatu eta nolabait ere bere iritziak libreki eta eroso emateko moduko saiakera. Saiakerak ez du noski, adostasuna esan nahi, oraintxe minutu gutxi Keparekin komentatzen genuen onelako zerbait, esan nahi du, proposamen batzuek daudela, iritzi batzuek daudela, eta hainbat dato biltzen dela, eta horren ondorioz, ondorio bidezko iritzi batzuek ematen direla azkenean saiakeran. Nolabait ere esango nuke saiakera batek behin-behineko tasun bat baduela, eta provokazio bat ere izan litekela. Liburu hau ere bada. Nik uste dut liburu interesgarria dela, eta ez bakarrik Darwinen mendeurrena izan delako, edo izan berri delako, baizik eta nolabait ere azpitik dauden arazo intelektual larri batzuek eta gure herrian ere bizirik daudenak hor daudelako. Evoluzionismoaren kontua, eta bizarena, eta, bien arteko zientziaren eta fedearen arteko borrukak ere bada. Eta hori dena nola bizi izan den historia. Historia horrek, historia bizia izan da oso, neurri handi batean ikuste dut tristea, 19. mendetik ona. Eta hortaz luze hitz egin genezake, baina ez da hori nire egiteko. Nire egiteko izango litzateke azpimarratzea, nik korrika batean irakurri dudala, eta oso goz irakurri dudala, batean konturatzen zarelako Euskal munduan ere gauza hauek beren toki bat izan dutela, eta zenbait pertsonaia bitxi, egon dela hortik, ontaz arduratu dena, naiz eta beti ez dakigun, eta Kepak ere ez, berak esaten digu liburuan hori, arazo hauei buruz, horietako pertsona horietako hainbatek, zer pentsatzen zuen garbiki espalimaдаkigu ere, hor tartean ibili dira eta gauza bizi eta erakargarri bat gertatzen da liburuaren irakurketa. Eta ez du besterik izango, nire irakurle esperientzia txikitik hitz egiten dizu ez noski fundaziotik. Halako ukitu provokatzailea antzeman dio Joseba Intxaustik Altonagaren lanari, ikusiko dugu, olakori bote dagoen aldez aurretik Kepa Altonagak egina izan duena da bere lanaren aurkezpen formala. 2009 urtea, aipatu danez Darwin urtea izan zen, ni biologoa izanik, urte esanguratsua, eta lehenagotik ere pentsatu nuen, efemeride hori probetzatuz, zer idatziko nuela edo Darwinen inguruan. Kontua da, hartu nituela biografia batzuk eta pixka bat dokumentatu aldera, baina atoan konturatu nintzen, periferia honetatik ezegoela ezer berririk edo ezer originalik esaterik Darwinen gainean. Dena esan da dagoela, edo ikertzen eta hasi eskero, ezer horretarako beste nonbait kokatuta egon berko ginetek, ez? Interesgarriago iruditu zitzaidan, ikustea Darwinen pentsamentuak zenolako oihartzun eduki izan duen geurean, ez? Horregatik Darwin geurean, gauza batzu ordurako Etxepare eta Armand David eta protagonista batzu hurbiletik ikusitan euskan, hor neukan abiapuntu bat, eta beste hainbat irakurketa egin dituen karia horretarat, eta
konturatu nintzen, zegoela zer esan, eta lehen Josebak aipatu du hor kafea hartzen ibili garen bitartean, hainbat episodio ekarri ditut liburura, baina episodio guztien atzetik edo espitik ez dakit zelan esan, ikusten da tragedia intelektual bat egon dala herri honetan, beste herri batzutan ere, baina geurean ere hor badaude pertsonaia batzu, Lafitte eta Barandiaran, eta guretzako izen handikoak direnak, distira berezia daukatenak euskal kulturan, darwinismoa dala eta ez dala, segurazki barrutik horrelako kalbario moduko bat bizi behar izan zutenak. Liburuan dago hori neure ikuspegitik adierazita, Josebak aipatu dagoenez ere hor noski perspektiba konkretu bat dago, eztabaidarako hainbat ideia egon daitezke, baina batez ere, hemen ere, zer gertatu izan dela, eta hori kontatu nahi izan dut, eta ondo eta atsegin eta zehatz egin izan badut, posik neure partetik, eta mila esker sariagatik, liburuagatik, eta liburuak, nire eskuizkribu hark eduki duen gauzatze eder horregatik, uste dut pamielak oso liburu txukuna apaina egin dauela ederra. Provokazioa zerbait aditu dugu lehen, drama bat ere, drama intelektuala ere. Dialektika bai behintzat, Kepa Altonaga adituko dugu lehen da bizita Joseba Intxausti beraren segidan. Nik esango nuke ez direla horren beste elementu provokatzaile, konstatazioak baizik. Dokumentuak irakurtzean eta ikusi egiten duzu, eta harritu egiten zara, neu behintzat harritu egin naiz, jakitean nor eta Jose Miguel Barandiaran, edo nor eta Pierre Lafitte, gure kulturan izen handiko pertsonak eta antievoluzionista porrokatuak izan direla, eta kasu bietan bizitza oso luzekoak, eta puntu horretan oso iraunkor mantendu direnak gaztaroko pekatutxo modura, gerora, hartu 1996-1910 testuak, eta agertzen da Barandiaran antievoluzionista bat, biografia, bere diarioak irakurrita ikusten duzu, eskutitzak bidaltzen zituela, Heraldo de Álava eta horrelako polemiketan parte hartuz, eta ikusten duzu, Iruñara etorri 1978an, Udako Euskal Unibertsitatera, ni bertan egon nintzela, irakurri orduko dokumentuak, eta ikusten duzu, Barandiaran publikoki, antievoluzionista modura agertzen dela, bera apaisa dela. Antzerako zer, ikusten duzu, Lafitterekin, Lafitte Etxepare, afera horretan. Horrek dakarkizu beste galdera bat, noraino hor dagoen pose bat, jarrera publiko bat, zuzara norbait eta ideologia, ordezkaria zara, Elizarena edo, eta tokatu egiten zaizu hori horrela ematea, eta noraino zeure kolkoan, noski, zuk badaukazu horrelako bizitza intelektual bat, ikuste dituzu datuak, ikuste dituzu eztabaidak, eta noraino hor barrutik badaramasun beste tragedia edo beste keska edo ardura bat, Armand Davidek esaterako publikoki erakutsi zuen bere darwintasuna, baina esan zuen behin aho txikiarekin eta isildu egin zen, hor mia beridatuta zeukan, ortodoxiak ezion usten gehiago adierazten horrelako kontuak, Eta oraintzu liburuan ez dago jasota, baina 34 hitzaldi eman ditut Darwin dala eta ez dala, edo Darwin geurean dala eta ez dala, eta 34 entzulek esan egin didate, ezin dut gogoratu, baina Donostialdeko hitza, hor aldizkari lokal batean, Jose Mari esango dut Iriondori egindako elkarrizketa batean,
euskaltzain ohorezko izendatu dutela eta elkarrizketa nahiko luzea dago. Eta aparteko batean, galdera, horrelako galdera txireneak eta zen izan da gehien unkitu zaituen egindako elkarrizketa. Eta berak dio, Barandiara ni egin niona. Eta zergatik, batetik lehena izan zelako edo lehenengoetarikoa, eta bestetik, off the record, esan zidalako, galdetu nionean, ia sinisten zuen, gizakia tximinoen gandik etorria zala, ala jainkoak kreatua, off the record erantzun zion, jakina, zuaitzetan saltoka ibilitako tximinoetatik etorria gara, baina paisa naiz ezin dut hori esan. Horrek erakusten du, badagoela hizkuntza bikoiztasun bat. Noraino ezin duzun herri zea, nik hemen aipatzen dudan Lotilandia horretako euskaldun jatorrik eskandalizatu, eta noraino datuak datu diren, eta datuak pertsua ditu egiten zaituzten, eta ez konfortatu batzutan. Ez zaite, baina horre badu bere esplikazio historikoa. Eta, esplikazio luzeak aparte, bi datu emango nituzkenik hau ulertzeko. Bat, Eliza etzen sartu bere teologian, eta bere pentsamendu berrikuntzan, 18. mendeko filosofiak, eta 19. zientzia berriek ekarri zituzten bideetatik. Eta bi dokumentu gutxienez, aipalitezke apaiz hauen tragedia, Armanena, Garbiki, kongreso baten txistuka hartu zuten, bere azalpen pixka bat edolkuratua edo egin zuenean, eta, silabus dokumentua, 1860 hamarkadan eman zena, Elizako intelektualentzat nik uste du tragedia handi bat izan zela. Eta gero, Pio Amargarrenak modernismoaren kontrako dokumentuak eman zituenean 1900 lehenengo hamarkadan, horrek oraindik ondorio instituzional intelektual latzagoak izan zituen. Adibidez, seminariotako irakasleek zin egin behar zuten, zin antimodernista bat egin behar zuten, Pio Amargarrenak emandako arauetatek eta bideetatik ibiliko zirela. Eta hortartean dago gero, Eliza Katolikoko esegeten tragedia. Bibliaren hermeneutika eta esegesiak bide oso luze eta zaila egin behar izan du Vatikano bigarrena arte. Beraz, joan den mendeko bigarren erdira arte. Eta bai Barandieran, Armand David antzeko, eta Lafitte guztiek aurkitzen dira egoera hontan instituzioaren barruan hartuta. Eta jakin behar dute, alde batetik, informazio zientifikoa alik modu egokienean eman, baina nola baitere, dauden tokian lan egiten. Eta jakiteko alitzateke orduan kasu bakoitzan nola izan den, horretatik ez. Darwinen evoluzionismoa, horren aldeko, horren aurkako, eta izan ziren egin batean alde, baina asal-asaleko alako darwinista edo evoluzionista epidermiko batzuk, hoien artean Larreko, Kepa Altonagaren azalpenak. Larreko erabili izan dut pixka bat adibide modura, adibide esenplu modura, ez? Bera, medikua izan da, Euskal Herrian kolektibo jantzibi egon dira egotekotan, ez batetik apaizak, nolabait, eta bestetik medikuak, notariak, baina, esan ningu dut, medikuak eta apaizak. Norbait progresista aurrerako izatekotan medikuak izango ziren. Oda, norbait evoluzionista izatekotan medikuak izango ziren. Larrekoren kasuan, ikusten da,
1926an edo, ez dute data zehatzeko goratzen ez, Iruñan eman zela olako hitzaldi ziklo bat, Aita Laburuk emandakoa. Aita Laburu bilbotar Josu lagun bat zen, antievoluzionista. Eman zituen 3 hitzaldi, ez dakigu justu zeren gainekoak, baina Larrekok hitzaldi horien kronika eman zuen Baionako eskualdunean. Eta abia puntuan evoluzionista zen Larreko, Labururen hitzaldiak entzundakoan, antievoluzionista bihurtzen da, kronika horretan ikusten da, ez? Eta hortik, nik, ez dakit, ondorio, estrapolatu egin nuen, igual larregi, ez? Esateko, hemengo medikuak, evoluzionista bai behar bada, baina lehen epidermiko eta erro sakonik gabekoak, ez sustrai azalekoekin. Hitzaldi bat, nahiko pentsatzekoa da, Laburu oso gizon, islaria, osuri, elokuente, izango zala, hori entzun, eta bere alakoan, atoan, ja zure, komentzimendu horiek, hankaz gora, ez? Alde horretatik aipatu dut, Larreko pixka bat, eta dokumentua ere baneukalako, ez? Hori importante. Batzuk pentsatu dute loti dala, loti erdi lotan gaudela, eta hori ere izan daiteke, baina nik batez ere hor buruan euki dut Pierre Loti, ez? Idazle frantzesa, Ramuntxo, holako Euskal Herri oso estereotipatu, pelotariak eta, sasoi bateko, parke tematiko bat, ez? Euskaldunak olakoak izango bagina bezala, edo izan balira bezala. Eta liburuan aipamen bat, eta hau bai izan ditekela omenaldia, izan ere Jose Miele Biradorrek berak bildua eta aitzera emana duen gertaera bada, eta hemen Iruña herrian ere, bere garaian, gerora ere, hotsata oihartzune izan duena. Halako globo aerostatiko bat iritsi zela, espiak ote ziren, karlista den denbora zen, zertzegoen hor eta nor etorri zen da, hori ere liburuan bildua dago, Kepa Altonaga. Jose Mielen web horritik edo, datua berea zen, 1800 eta, zintutuko gratu, 64 izango da. Baionan, horrelako aerostato bat eta aerostato gidari bat eta egon ziren, eta hegaldi bat egiteko posibilitatea. Voluntarioak behar ziren, eta Julian Binson bera apuntatu zen, eta segurazki bera zalako onartu egin zuten. Kontua da, hegaldi horretan asmoa zutela bakarrik espeletaraino joateko, iparralden. Baina pentsatu zuten pizkatxo bat gehiago edo urruntzea. Halako batean haizeak aldatu egin ziren, eta konturatu orduko Pirineo zeharkatu, eta Belatetik bera hurbildu ziren ia Iruñerriraino, ia barik esalatzeta, ez? Baina orduan hemen karlista da zegoen, Iruña inguratuta, karlistak batean, liberalak barruan, globoa erori, eta hor konmozionatuta eta gelditu ziren, eta herriko hainbat lagun hurbildu ziren, hainbat lagun diot, baina gehienak andraskoak eta umeak, gainera gizonak gerdan zeuden. Eta hor, Binsonek besteak beste ikusten du gesalatz inguruko euskara amildegian zijoala, ze euskaraz ondo, eroso, andrasko bi besterik ez ziren moldatzen. Darwin gurean Pamela argitara eman du, eta dagoeneko deia egina dago. Joan Zelaia sariketaren 10. edizioa hortaz deitua dago. Hemen entzun dugu Darwin gurean liburaren aurkezpenaren berri, kulturarloan, Euskal Herria Irratian, Eusko ikaskuntzarekin elkarlanean eginiko saioan. Eusko ikaskuntza, jakitez.